Hasteko saiatuko gera kokatzen euskararen gaur egungo egoera nundi datorren ahalik eta ikuspegi luzeenarekin. Euskal Herriko demolinguistikak badu muga bat, lehen esan bezala berez 20. mendeko 80. hamarkadatik aurrera garatu da, eta horregatik eduki izan dugun, daukagun utxune bada, epe luzeko datuak berez ez ditugula, ez da. Eta utxune hori betetzeko, egin dugu, neurri batean betetzeko, egin dugu lanketa bat, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako zentzuetako datuak landuz. Izan ere, 1981tik aurrerako zentzuetan, badegu lehen hizkuntzari buruzko informazioa, 4 lurralde horietan, eta zentzu horietan jasotzen denez, 20. mende osoan zehar jaio izan den jendearen informazioa, horrek aukera ematen digu berrera ikitzeko garai ezberdinetan zen neurritan transmititu izan den euskera Euskal Herriko etxeetan. Euskal Herrian jaio izan diren aurren kasuan, ezta. Eta, ikuspegi horrekin landu ditugu datu hauek eta emaitza hor ikusten dugun grafiko hortan erakusten dugu, ezta. Nola irakurtzen dira datu hauek? Hemen ikusten dugun 1906 141, horrek zer esan nahi du? 1906 urte inguruan, berez 5 urteko datuak dira. Berez 1904 eta 1900 eta 8 bitartean jaiotako herritarrak, jaiotako aurrek, orduan aurrak ziren, hoien artean euskerak izan duen pixua, behaien lehenengo hizkuntzan, izan da 141. Datua horrela irakurtzen da, 20. mendearen, 2016 urte bitarteko, 2021 urte bitarteko bilakera hartan. Eta horretan oinarrituta egiten dugu honako epekatzea. Pixka bat gure azkeneko mende luze hontan egon den historia soziolinguistikoaren laburpen bat egin nahirik, edo hortarako hurbilpen bat egin nahirik. Daukagu lehen fase bat argi eta garbi ordezkapen aroa edo galera aroa deitu genezakena, eta hor dagoen joera argia da galerarena. Euskera gauka geroz eta indar gutxiago, geroz eta pixu gutxiago Euskal Herriko etxeetan gutxinez, kasu hontan aurrei transmititzen zaien hizkuntzan, ezta. Zer dago horren atzean? Guk dakigunez daude gutxienez 2 prozesu funtsezko hori azaltzen dutenak, biek eragiten dute datu hauen bilakaeran, ez dakigu zehazki 2 faktoretatik zeinek duen indar gehiago garai batzuetan edo besteetan, eta 2 prozesu horiek dira, batetik migrazio fluxuak, aldi honetan gehien bat hemengo urte hauetan jende asko etorri zen Euskal Herrira kanpotik, bizitzera, eta lanera etorri ziren herritar horietako askok, seme-alabak izan zituzten Euskal Herrian, eta horiek jakina estatistika hauetan ateratzen dira, Euskal Herrian jaiotakoak direnez. Eta orduan, hiztun horietako, herritar horietako gehienek aurrak erderaz hasi zituztenez, horrek badu eragina hemengo estatistika hontan. Hori da bat. Eta bigarrena da, hiztun euskaldunen artean ere, garai hauetan, garai ezberdinetan, ez da berdina izan aurrei euskera transmititzeko joera. Badakigu aldi guztian gehiago izan direla euskaldunak beraien seme-alabei euskera transmititu izan dietenak, beti izan da gehiengoa euskaldunen artean. Baina aldi batzutan, itukin bat bezala, euskaldun horien parte batek erabakitzen zuen bere seme-alabei euskera ez transmititzea. Azkenean mendetako zapalketa, bazterketa eta gutxi este prozesuen ondorioz, hiztun batzuk barneratzen dute, zertarako transmitituko diegu hizkuntza hau. Sufritzeko besterik balio ez duen hizkuntza hau, eta munduan aurrera egiteko hobea den beste hizkuntza transmitituko diegu. Gaztelania, gure kasuan, gaztelania erakutsiko diegu. Dakigunaren arabera, portaera hori etzen arraroa, gehien bat, landa eremutik, gune urbanizatu, industrializatuetara joaten ziren euskaldunen kasuan. Bilbora, Bizkaiko edo beste Euskal Herriko zonaldetako herrietatik Bilbora lanera zijoazen euskaldunetako askok, garaiko prentsan eta
badaude horri buruzko datuak argi erakusten dutenak, eta lehen aipatutako 1920ko zensuak, Bilboko zensuak ere horri buruzko informazioa ematen digu. Etzen bat ere arraroa, horrela joten ziren familioietako askok erabakitzea seme-alabei euskera ez transmititzea. Egia esan hori da portaera oso arrunta, hizkuntza gutxituen kasuan, askok lotzen dute hori fenomeno hori ja hizkuntza guztiz galtzearen azken aurreko atal bezala, urrengo fasea da erabateko galera, transmititzen usten zaion, transmititzaari usten zaion hizkuntza batek ez duelako etorkizunik, eta hori da honetan eragina duen bigarren fenomenoa, batetik migrazio fluxuak eta bestetik euskaldun batzuk daukaten jokabide hori. Edozein kasutan, joera orokorra galera, deigarria era egiten da hemen 1920 eta batez ere 30ko hamarkadan ikusten den joera aldaketatxoa, fase guztian beherako joera baldin bada ere, hor aldaketa joera baten aurrean egon gaitezkela erakusten dute datuek, justu euskaltzaletasuna eta abertzaletasuna bereziki indartsu, sozialki indartsu egon ziren garai horietan, eta sekula ez dugu jakingo, 1936ko gerra piztu izan ez balitz, edo beste modu batean bukatu izan balitz, zein izango zen gaur egungo egoera soziolinguistikoa. Seguraski, zerikusi gutxi edukiko zuen gaur egun dugunarekin. Galerarik handienak frankismo garaian gertatzen dira, eta, pixka bat, marra honek erakusten digu, joera horrek bere horretan jarraitu izan balu, pentsa dezakegu zein izango litzateken gaur egungo egoera, Euskal Herriko egoera soziolinguistikoa, horri buelta eman izan espalitzaio, ezta? Tira, orduan lehenengo fasea, ordezkapen aroa, galera aroa. Hemen EPI buruz esan behar da, batetik 1906an jartzen dugula hasiera puntua datuak hortik aurrera ditugulako. Historiari buruz dakigunak iradokitzen du galera prozesori lehenago hasita egongo zela, inongo zalantzarik gabe. Eta bestetik bukaera aroa jartzen dugu pixka bat punturik bajuena dagoen tokian. Eta, hau izditzake joera, eta 1971tik aurrera ikusten dugu datuak aldatzen direla oso modu agerikoan, hau da joera oso joera argia genuen berako joera, eta kolpetik edo, hasten da aurkako joera. Euskerak geroz eta indar gehiago du Euskal Herriko etxeetan umeak aurrak hazteko orduan. Zer gertatzen da hemen? Gertatzen da deno dakigun bezala, 1960 hamarkadaren inguruan, edo pixka bat denago ere, Euskal Herrian gertatu ziren aldaketa sozial, politiko, ideologiko, psikologiko sakonen eskutik, euskeraren indar berritzeak beste fase bat irekitzen duela. Fase indartsu bat, euskalduntze prozesu garaikidea edo deitu dezakeguna horrazten da, denak ezagutzen ditugu horren adierazpen ezagunenak, euskera batua sortzea, ikastolen sortzea eta indartzea, helduen alfabetatzea, kulturgintzako mugimendua, komunikabideak eta abar, ezta? Hori dena, hemen lertzen da, ezta? Mugimendu berri hori dena. Datu hauek erakutsiko liuketena, izango litzake, maila sozial antolatuan gertatukatako aldaketa hoiekin batera, euskal gizabanakoen mailan, beraien ohitura partikularretan, eguneroko bizitzako ohituretan ere aldaketa esanguratsuak gertatu zirela, kasu honetan aurrak hazteko moduari dagokionean. Eta orduan, suposatu daiteke hemen gertatu zena, izan zela batetik lehenago, galera fasean, euskerak transmisioan zuen itokina, nolabait esateko, hau da, euskaldun batzuk erabakitzen zutela seme-alabei euskera ez transmititzea, gaztelania transmititzea, hegoalderen kasuan, itukin hori edo galera hori itxi egiten da. Igual ez euneko eunean, baina oso modu hargarrian. Eta hortik aurrera, esan daiteke,
euskaldunen artean ez dela arrunta seme-alabei hizkuntza ez transmititzea. Arau bihurtzen da, nola esateko, seme-alabak euskera azten direla. Orduan, batetik daukagu hori, eta bestetik daukagu, garai honetan etxean beraiek jatorriz euskaldunak izan gabe ere, garai honetan euskaldundu ziren milaka eta milaka herritarrek, euren seme-alabak euskeraz hasi zituztela. Hau da, naiz eta beraiek etxean euskera jaso ez, ondoren euskaldundu ziren milaka eta milaka euskaldunek seme-alabak euskeraz hasi zituzten. Horiekin batera, gertatzen dena da azkenean, joera aldaketa ikusgarri hau. Ez da arrunta fenomeno soziala, gizarte fenomenoak aztertzerakoan horrelako aldaketa joera esanguratsua gertatzea, eta hau ez da ere arrunta hizkuntza gutxituen bilakaeran. Hizkuntza berreskurapen prozesu batean horrelako aldaketa handia ez da inondik inora arrunta. Eta gutxiago estatu propio bat eduki gabe, eta gutxiago hasi zen baldintza soziopolitikoak kontuan hartutza, ezta? Frankismoaren barruan, inungo eskumen politiko eta administratibori gabe, hau da, fenomeno oso bakana hizkuntza gutxituen panoraman. Azpimarratzekoa da, ere, zeraren aldaketaren abia da, hau da, oso berreskurapen prozesu bizia erakusten digute datu hauek. Zer esan azkeneko 20-30 urtei buruz? Azkeneko 20-30 urtei buruz, hasieran aipatu dugun bezala, hor ja informazio asko daukagu. Informazio estadistiko asko dugu, euskararen egoerari buruz, bai ezagutzari buruz, erabilerari buruz, transmisio prozesui buruz, eta bar. Eta azkeneko 30 urte horien epekatzea egiteko orduan, ez dugu kontuan hartzen bakarrik hemen azaltzen zaigun datu serie hau, baizik eta datu horien guzti eman diegu begiratu bat. Eta zer gertatzen da azkeneko 30 urtetan? Ematen zaigun informazioa ez da berdina iturria eta adierazle zehatza kontuan hartuta, iturri eta adierazle guztiak ez datoz bat, baina horrelako nolabiteko sintesi alegin bat eginda ikusten dugu 2001 urte inguruan, batzutan lehenago, kasu honetan bezala, 1998an gertatzen da joera aldaketa, eta beste batzutan ondoren, 2006 urtean, baina gutxi gora bera, 21. mendea astearekin batera, baditugu adierazle batzuk, ordura arte igotzen, indar berritzea erakusten zutenak, motelago hasten zaizkigunak, baditugu adierazle batzuk horrelakoak, beste adierazle batzuk aipatutako 20 urtetan, gutxi gora bera, 21. mendean zehar, egonkortasun bat adierazten digute, ez aurrera ez atzerako ikuspegi bat, eta azkenik badaude beste adierazle batzuk, urte horretatik aurrera, gutxi gora bera, 21. mendearekin sartzearekin batera, beherako joera berriro erakusten dutenak. Orduan, ditugun datuekin ezin da atera ondorio argi bat, azkeneko 20 urtetan aurrera edo atzeragoa zen horrelako ondorio erabateko bat, eta horregatik deitu diegu geldotzearen aroa. Segurazki perspektibakin hemendik urte edo hamarkada batzutara ikusi ahal izango dugu benetan zein den oraingo egoera. Edozein kasutan eskuartean ditugun datuek esango liguketena da ez gaudela ja indarberritze aroan, hau da, egontzela garai bat hor gutxi gora bera, 60. hamarkadatik 20. mende osoan zehar euskararen indartze fase argi bat izan genuena, gaur segurazki ez gaudeia hor, ez dirudi oraindik berriro ere ordezkapen aro batean, galera aro batean sartuta gaudenik. Denborak erakutsiko du hori hobeto, baina orduan hori, hiru fase horiek, ezta? Eta orain gaur egun nengo gineke hor. Esan behar da, atal honekin bukatzeko, fase bakoitzak utzi duela gugan bere aztarna argia, ezta? Ordezkapen aroa segurazki da kuantitatiboki 20. mendean gertatu den fenomeno pisutsuena,
eta ordezkapen aro horrek utzi duena da hizkuntzaren egoera oso ahul bat. Kuantitatiboki oso pixu ahula duen hizkuntza bat, hizkuntz komunitate bat utzi dugugan. Eta hori da ordezkapen aro horren, hau baino lehenagotik ere bazertu erren, ordezkapen aro horren emaitza. Indar berritze aroak gugan utzi du batetik berreskurapen bat, pixka bat gure konstante vitalak edo, faserik ahulenean baino hobeto daude, eta bestetik, eta oso garrantzitsua, utzi du hizkuntzaren eta hizkuntzaren biziberritzearen aldeko praktika sozial indartsu bat. Euskararekin aurrera egiteko herri gogo indartsu bat, eta horri lotutako jarrera eta portaera multzo positibo ohargarri bat. Eta hori ere, zorionez, gugan dago. Eta, geldotzearen aroak horre ongo gineke orain, pixka bat neurri batean nora ezean, berriro ordezkapen aro bat eraikitzeko beldurrez, eta eraberean indar berritze aro bat berriro nola martxan jarri asmatu nahirik edo hortan alegitzen.